es este asesino serial que mata todo lo que toca? Habría que meterlo preso, se me ocurre, pero ocurre que no se puede meter preso a este asesino serial porque él tiene las llaves de todas las cárceles y porque es un sistema universal de poder que ha convertido al mundo en un manicomio y en un matadero. Betiko modun, amorrua mikroan botatzen. Betiko modun, betiko partida galtzen. Betiko modun, betiko eskema. Ez gaude elkarrekin zuek zarete sistema. Hasieratik hasi, gogorarazi 2008tik ona zeinek irapazi. Krisian bizi, jamakasi bezala jauzi. Kapitalist is not easy, zuleize. Segi produkzio katean, horixe. Kutsatzen garen bitartean, euskalo hasiam. Soilik burgesia, zaldi argitu, berdin du kasua. Diru opari, salbatzeko bankuak, baliabide parik, babesteko medikuak. Hau da, kapitalismoaren parti, ez da faltako balkoiko salakari aizu. Ezin dugu berriz partida galdu betiko. Ekonomia lehenik dagu noizko. Garrantzitsuena zer den dugu ikasteko. Den aldatzeko, bir sortzeko. Bai, etxean geratuko naiz, baina bihar goizean berriz lanean garaiz. Lotxakabeak, tapia konfebaz, bien bitartean antolakuntza people rise up. Virus hau baino kerrako gure minbizia, jabetza pribatuak, hiltzen du bizia. Entzun du disiplina, sokaren doktrina, kontrol sozial gehiago eta polizia. Amalurraren partetik ezkeran hitz, virusak garaitu ostean klima larrialdi. Auzo defentsa datorren krisialdi, Euskal Herrian salbuespen egoeran aspaldi. Ez gaude ontzi berean engaina zaitzatela, gure lan indarrik gabe ez da inorrok efela. Ez dugu itzuli nahi, normaltasunera ulertu, normaltasuna gure arazoa zela. Ezin dugu berriz partida galdu betiko. Ekonomia lehenik dagu noizko. Garrantzitsuena zer den dugu ikasteko. Den aldatzeko, bir sortzeko. Euskal Herria 2020 konfinamendua berriz erakusten ari da. Soilik herriak salba dezakela herria. Elkartzaintza, elkartasun sareak, langile antolakuntza, datorren ari aurre ekiteko, bir sortzeko. Yo pienso que ese miedo al cambio es uno de los miedos más poderosos en esta suerte de maquinaria mundial del crimen, porque es un miedo que mata la esperanza, para que los privilegiados puedan seguir siendo la minoría que manda y los demás se resignen a ser la mayoría que obedece.